Osasun pandemia batean egongo ez bagina, asteburu honetan debarren eguna ospatuko genuke. Nekez irudika genezakeen iaz, gure eguna balkoietan ospatzen ari ginela, aurten ere ezingo genuela ohi bezala debarron eguna ospatu. Baina ongi dakizuen moduan, oraindik ere egoera epidemiologikoari begiratuta ez dira festak ospatzeko baldintzak betetzen. Eta inor gutxik jar dezake zalantzan hori. Hala ere, gaur ez nizueke mezu eskorrik eman nahi. Etorkizunean dugu begira da, eta egoera hau elkarrekin zentzuz jokatuz gaindituko dugulakoan nago. Egoera honek zaintzaren beharra jarri digu modu gordinean mahai gainean, bai norberaren osasuna eta ingurukoena ere. Eta ez bakarrik osasun fisikoa, makal izan dugu hilabeteotan animoa oso maiz. Ulertzekoa da, egoera ez baita erraza izan eta jende askok sufritu baitu. Baina utzi ezadazue baikorri izaten. Aurretik ere bagenekien zerbait utzi digu agerian pandemia honek, beste gauza askoren artean. Kulturaren beharra, kulturaren balsamoa gure animentzat. Ikusi dugu kultura emanaldiak, beharrezko osasun neurriak hartuta, seguruak direla, eta hon egiten digutela pertsonoi. Gure komunitateari eta gure herriari, kultura zaintzen duen herria, herria beratsa delako. Horregatik, gonbidatu nahi zaituztet, egun hauetarako Debako kultureragileek eta udalak prestatu dituzten kulturekeimenekin gozatzera. Kulturan aberatsa den herrian sinisten dugulako, herritar zoriontsuak nahi ditugulako. Zentzuz jokatu, hau pasuek eta gora deba.